Bueno, hemen ikusten dozuen funtzio hau irudikatzeragoaz, eta orduan hasiko gara definizio eremua zehazten. Funtzioa arrazionala danez, ikusi behar dugu edo kalkulatu behar dugu xen ze balioekin izendatzailea 0 egiten dan. Orduan, egiten duguna da izendatzailea berdin 0, x berbi ken 6x gehi bost berdin 0. Bueno, bigarren mailako formula sartzen dugu, eta orduan ikusten dugu xak hartzen dituela bi balio, bat eta bost. Honek zer esan nahi du x denean bat edo bost, izendatzailea 0 egiten dala. Orduan, egin behar duguna da definizio eremutik bat eta bost balioak kendu. Orduan, jarriko dugu definizio eremua, izango dela R osoa, ken bat eta bost balioa. Bigarren pausua da asintota kalkulatzea, eta hasten gara beti asintota vertikalak kalkulatzen. Asintota vertikalak beti aurkituko ditugu, aurkitzekotan, definizio eremutik atera ditugun balioetan. Orduan, gogoratzen basarete definizio eremuan jarri dugu R osoaken bat eta bost balioak. Orduan, asintota vertikalak egotekotan izango dira bat edo bost balioa. Orduan, zer egiten dugu konprobatzeko benetan asintotak diren? Funtzioaren limitea kalkulatzen dugu batean, batera hurbiltzen garenean, eta funtzioaren limitea kalkulatzen dugu hemen dago bostera hurbiltzen garenean. Orduan, bi limite hauek ematen badabe kasati 0 motako indeterminazioa asintota da. Eta ikusten dozuen bezala, batera hurbiltzen garenean, limitearen balio izango litzateke 3 zati 0, hau da kasati 0 motako indeterminazioa, eta x bostera hurbiltzen danean 7 zati 0 ematen du, beraz, hau ere kasati 0 motako indeterminazioa da. Orduan, bi asintota dira, eta horregaitik hemen grafikoan irudikatuta dituzue marra etenen bidez, zuzen etenen bidez. Orduan, hemen falta dana da identifikatzea. Grafikoan ere identifikatuta egon behar dira, asintota vertikala, x berdin bost, eta asintota vertikala, x berdin bat. Orduan, orain egingo dugune izango da asintoten albo limiteak aztertuko ditugu. Zenik jakin behar dut funtzioa asintotara hurbiltzen danean eskerretik gora edo bere egingo duen. Eta gauza bera eskumatik, plus infinitora edo minus infinitora doan. Orduan, albo limiteak kalkulatzen ditugu, hasten gara. X batera hurbiltzen hasenean eskerretik, eskerretik hurbiltzen banaz oso hurbil dagoen balio bat izan daiteke 0,bederatzi jartzen dut hemen. Orduan, ordezkatzerakoan, limitea kalkulatzeko ikusten dugu zenbakitzaileak positiboa ematen duela, eta izendatzailean ordezkatzen badozu ere positiboa ematen duenez, eskerretik plus infinitorantza doa. Orduan egiten dugu gesia gorantza. Eskumatik hurbiltzen bagara oso hurbil dagoen balio bat izan daiteke 1,00 bat. Orduan, hau zenbakitzailean positiboa ematen du, baina izendatzailean negatibo. Orduan ematen duen minus infinito. Orduan, gesia berantza. Bagoaz beste asintotarekin, x berdin bost asintota vertikala. Eskerretik hurbiltzen garenean oso hurbil dagoen balio bat 4,bederatzi. Orduan, zenbakitzailean ematen du positibo, baina izendatzailean ordezkatu eta ikusiko dozu ematen duela negatibo. Orduan, hau da minus infinito. Orduan, eskerretik berantza doa. Eta eskumatik, hartzen dugu oso hurbil dagoen balio bat, 5,00 bat, eta honek ematen du plus goian eta plus bean. Orduan, plus infinitorantza doa eskumatik. Eta gesia egiten dugu gora begira. Bagoaz orain asintota horizontala kalkulatzera. Horretarako egin behar duguna da funtzioaren limitea kalkulatu infinitoan eta minus infinitoan. Funtzioaren limitea infinitoan ematen du 0. Izendatzailearen maila zenbakitzailearena baino handiagoa dalako. Orduan, limite honen balioa jarriko dugu 0. Eta limite honen kasuan, hemen minus infinito daukagunez, printzipioz egin beharko genduan asan moldaketa bat. Hau da, jarri hemen plus infinito, eta gero x agertzen dan leku guztietan minus x jarri parentesiekin. Baina horrek azkenean mailen kontu hau ez du aldatuko. Hau da, jarraituko du bekoaren maila goikoarena baino handiagoa izaten, orduan horre bai emango du 0. Orduan, badakigu asintota horizontala dagoela. I berdin 0, asintota horizontala. Orduan, irudikatuko dut grafikoan. Momentu bat. I berdin 0 zuzena izango litzateke x ardatza. Orduan, x ardatzaren gainean irudikatzen dut asintota. Eta orduan jarriko dut, identifikatuko dut asintota horizontala I berdin 0. Orain zer egin behar dugu? Konprobatu behar dugu infinitoan eta minus infinitoan nondik
hurbiltzen dan funtzioa asintotara. Hau da, nik badakit plus infinituan eta minus infinituan funtzioa egonkortuko dala eta hurbiltzen joango dala gero eta gehiago zerora. Ez dakidana da, azpitik egingo duen hori edo goitik egingo duen hori. Eta hori da konprobatuko duguna. Hori konprobatzeko egingo duguna izango da infinituan ordezkatuko dugu oso handia dan balio bat, adibidez 1000. Ordezkatzen baldin badugu 1000, ordezkatuko dugu funtzioan, jatorrizko funtzioan. Ikusiko dozue, zenbakitzaileak emango duela positiboa eta izendatzailea ere bai. Eta geratuko zaigu oso txikia dan balio bat. Kalkulagailuarekin egiten badozue, ematen du 0,0000, ez dakit, 00 bat. Hori da oso zenbaki txikia, 0tik oso hurbil dagoena, baina 0 baino pizkatxo bat handiagoa dana. Orduan, horrek zer esan nahi du? 1000 bezalako balio batean funtzioa 0 baino pizkatxo bat handiagoa baldin bada, goitik doala erakusten digu. Orduan, egingo dugu horrela bezia, asintota horizontalaren gainetik. Orain minus infinituan. Minus infinituan hartuko dugu oso txikia dan balio bat, adibidez minus 1000. Minus 1000 ordezkatzen baldin badozue jatorrizko funtzioan, ikusiko dozue ematen duela ere bai oso txikia dan balio bat. 0,00000 bat edo lako zer. Baina negatiboa. Orduan, negatiboa danez, minus 0,000 bat ematen duenez, aurkituko dugu minus 1000aren kasuan 0ren azpitik, azpitik. Orduan, jarriko dugu horrela, 0ren azpitik. Horreta, parkatu, eta ez dut egin adarra sintotikoa. Izango litzateke horrela. Ados, gauzatxo bat. Asintota horizontalak daudenez, seiarrak ez ditugu bilatuko. Ez daude. Seiarrak egoteko, asintota seiarrak egoteko gogoratu zenbakitzailearen maila izan behar dela izendatzailearena baino bat gehiago. Orduan, ez da kasua. Hirugarren pausua da ebaketa puntuak kalkulatzea, eta hasiko gara i ardatzaren ebaketa puntuak kalkulatzen. Horretarako egingo duguna izango da x-eri 0 balioa emon. Orduan hemen jarri dodan balio taula honetan, x dagoen lekuan jarriko dugu 0, eta ordezkatuko dugu x berdin 0 funtzioan. Eta ikusten dozu ematen duela bi zati bost. Bi zati bost edo 0,4. 0,4. Orduan, 0,4 puntua egongo litzateke hemendik gutxi gora bera. Amarra hau da 0,5, hemen bat, orduan 0,4 egongo litzateke hemendik. Orduan, itzenen momentu bat, hor dago puntua. Ebaketa puntua danez identifikatuta egon behar da grafikoan, orduan jartzen dugu alboan bere koordenadak. Hemen gauza bat besterik ez. I hartatzean, marra hauek dira, marren artean dagoen distantzia da 0,5koa, baina x hartatzean unitarioak dira. Orduan hemen dugu bat, 2, 3, 4, 5, baina hemen dugu 0,5, bat, 1,5, 2, horrela. Orduan, lehenengo ebaketa puntuak kokatuta. Orain bilatuko ditugu x hartatzean dauden ebaketa puntuak. Horretarako egingo dugun izango da iri 0 balioa emon. Hau da, i dagoen lekuan jartzen dugu 0. Orduan, egin behar duguna da funtzioa berdin 0. Orduan, izango dugu 0 berdin, x gehi 2, zati, x berbiken 6x gehi 5. Hemen gertatzen dena da, izendatzailea pasatzen dela beste aldera biderkatzen eta bider 0 egiten dugunez, 0 geratzen da. Orduan, izango dugu 0 berdin, x gehi 2. Orduan, x berdin minus 2. Orduan, minus 2, 0 izango da beste ebaketa puntua. Orduan, minus 2, 0 egongo litzateke gutxi gora bera, momentu bat, hemen minus bat, hemen minus 2, hortxe, gutxi gora bera. Orduan, momentu bat, minus 2, 0. Ebaketa puntua denez, kokatu beharra dago, definituta egon behar da grafikoan ere bai. Orduan, laugarren pausuan puntu nabarmenak kalkulatu behar ditugu eta horretarako egin behar duguna da deribatua berdin 0. Orduan, hasi behar gara funtzioa deribatzen. Hemen egin dut deribatua, eta hemen izango genduan funtzioaren deribatua. Funtzioaren deribatua berdin 0 egiten dugunean, gertatzen dena da izendatzailea pasatzen dela beste aldera biderkatzen eta bider 0 egiten dugunez, desagertzen da. Orduan, geratzen zaigu minus x berbiken lau x gehi 17 berdin 0. Ekuazio hau ebasteko bigarren mailako funtzioa sartzen dugu, bigarren mailako formula sartzen dugu, eta orduan lortzen ditugu bi balio, minus 6,48 eta 2,48. Orduan, bi balio hauek atera dira deribatua berdin 0 egin dugulako.
Orduan, horrek esan nahi du, bi balio hauek direla puntu singularrak, puntu nabarmenak. Vale? Kontua da, ez dakigula ze puntu nabarmen mota diren. Ez dakigu maksimoa, minimo edo inflexio puntuak diren. Orduan, hori jakiteko, egingo dugun izango da, hemen behan daukagun taula hau osatu. Taula honetan, zelan osatzen da taula hau? Begira, lehenengo errenka da funtzioari dagokio. Hemen jarriko dugu funtzioaren joera. Eta bigarren errenkadan jarriko dugu deribatuaren zeinua. Lehenengo marra hau, hemen daukagun zuzena, islatu behar du funtzioaren definizio eremua. Orduan, gogoratu funtzioaren definizio eremua zen R osoa, hau da minus infinitotik infinitora, bat eta hiru balioak kenduta. Orduan, bat eta hiru balioak, asintota vertikalak dira, eta kenduko ditugu. Egingo ditut beste kolore batez, argi geratzeko honek asintotak direla. Vale? Honek dira asintota vertikalak. Vale. Orduan, asintotak jarrita ditugu. Orain, kokatu behar ditugu puntu singularrak, kalkulatu ditugun bi puntu singularrak. Orduan, minus 6,58 jarriko genuan onmendik, gutxi gora bera, minus 6,58, eta 2,58 bat eta bost artean. Vale. Orduan, orain egin behar duguna da, aztertu behar dugu deribatuaren zeinuan lortu dugun tarte bakoitzerako. Vale? Orduan, eta hori egiteko zer egingo dugu, tarte bakoitzeko balio bat hartuko dugu eta deribatuan ordezkatuko dugu eta ikusiko dugu positiboa edo negatiboa ematen duen. Orduan, minus 6,58 baino txikiagoa dan balio bat izan daiteke minus 7. Orduan, hartzen dugu minus 7 eta ordezkatzen dugu deribatuan. Momentu bat, Vale, deribatuan ordezkatzen dugu. Orduan, ikusten dugu deribatuan ordezkatzerakoan hartu kalkulagailuarekin egin eta listo, ematen du negatiboa. Orduan, horrek esan nahi du funtzioa dela beherakorra. Minus 6,58 eta bat artean dagoen balio bat hartzen badugu, adibidez 0, hori izango litzateke baliorik errezena tarte honetan, 0 ordezkatzen baldin badugu deribatuan, deribatuaren zeinua aztertzen ari gara, orduan beti deribatuan ordezkatu. Ikusten duzu ematen duela positibo. Orduan, positiboa ematen badu, horrek esan nahi du funtzioa dela gorakorra. Orduan, badakigu zer dan gure lehenengo puntu nabarmena. Minus 6,58 hau izan behar da minimo bat. Funtzioa lehenengo bera egiten badu eta gero gora egiten badu, hemen minimo bat izan behar dugu. Momentu bat, jarriko dugu minimoa. Jarraitzen dugu analizia. Bat eta 2,58 artean, hartuko dugu adibidez 2. Orduan, deribatuan ordezkatzen baldin badugu, bi balioa, ikusiko dozue ematen duela positiboa. Hau ematen du positibo eta orduan horrek esan nahi du hau dela gorakorra. Kontuz hemen, ez pentsatu hemen gora eta gora ematen duenez, hau inflexio puntua danik. Esan dugu, inflexio puntuak maksimoak eta minimoak puntu singularrak dira. Eta hemen bakarrik agertu dira bi puntu singular. 2,58 eta minus 6,58. Honek izan daitezke maksimoak, minimoak edo inflexio puntuak. Beste guztiak ez, eta are gutxiago asintota vertikal bat, kontuz hemen, honek dira asintotak. Orduan jarraitzen dugu, 2,58 eta 3 bosten artean, hartuko dugu adibidez 3, orduan deribatuan ordezkatzen dugu 3 eta honek ematen du, ikusi, kalkulagailuarekin konprobatu, negatiboa. Orduan horrek esan nahi du funtzioa hemen dela beherakorra. Orduan hemen 2,58 izango litzateke maksimo bat, ze funtzioa lehenengo gora egiten badu eta gero bera, hor maksimo bat izan behar dugu. Jarriko dugu hemen maksimo. Eta azkenengo tartean, 5 baino handiagoak diren balioetarako, deribatuan ordezkatuko dugu adibidez 6, eta ikusiko duzu ematen duela negatiboa. Orduan beherakorra izango litzateke. Orduan orain, egin behar duguna da, taula honetan lortu dugun informazioa plasmatu behar dugu, hemen modu egoki batean. Orduan, lehenengo eta behin aurkitu ditugu minimo bat eta maksimo bat. Orduan, minimoa badakigu dagoela minus 6,58 ez daki zer puntuan. Ez daki zer hori izango da funtzioaren balioa puntu honetan. Orduan, zelan kalkulatuko dugu, bigarren koordenada hau, ordezkatuko dugu minus 6,58 funtzioan. Orduan, funtzioan ordezkatzen badozue balio hori, emango dutzue minus 0,052. Badakigu ere bai, maksimoa dagoela, momentu bat, maksimoa dagoela 2,58an. Ordezkatzen badugu balio hau
funtzioan ikusiko dozu ematen duela -1,197. Bale, funtzioa, esango dugu dela beherakorra, minus infinitotik -6,58ra, 2,58tik bostera, momentu bat hemen ezin dut idatzi, eta bostetik infinitora. Eta gorakorra izango da, momentu bat, gorakorra izango da, -6,58tik batera, eta batetik 2,58ra. Bueno, orain kokatuko ditugu minimoa eta maksimoa. Hasiko gara maksimoarekin. Orduan, maksimoa dago 2,58 minus 1,197. Orduan, begira, 2,58 gutxi gora bera dago hemetik. Hau da bat, hau da bi eta hau da hiru, orduan 2,58 justo hor erdian egongo da. Eta minus 1,197, izango litzateke minus 1,2 gutxi gora bera, begira, hemen dago minus 0,5, hemen minus bat, orduan minus 1,2 gutxi gora bera egongo litzateke hor. Orduan, elkartu egiten dira, hemen. Orduan, hor gutxi gora bera egon behar da maksimoa. Kokatuko dut hortik, aberia, aldu dut orain, hemen. Gutxi gora bera, hor egon beharko litzateke maksimoa. Maksimoa danez, egingo diot kurba, maksimoaren kurba, eta identifikatuko dut puntua, da puntu garrantzitsua, orduan, identifikatuta egon behar da grafikoan, horrela, 1,997. Bale, orduan, maksimoa kokatuta, orain minimoa kokatuko dugu. Esaten digute, x-en koordenada dela -6,58. Bueno, -6,58 benetan egongo litzateke bat, bi, -3, -4, -5, -6, -7, orduan gutxi gora bera hemendik, bale? Bueno, hau grafikotik kanpo geratzen zaigu, orduan egingo duguna izango da, pentsatuko dugu gutxi gora bera hemendik dagoela, edo hemendik, bai? Jarriko deutzat grafikoari, hau, momentu bat, horrela adierazten dugu ez gaudela errespetatzen proportzioak, eta orduan gutxi gora bera, altuera honetan jarriko dugu minimoa, bale? Hori x-ari dagokionez, eta minus 0,052, egongo da hemendik, 0tik oso hurbil, alde negatiboan, baina oso hurbil. Orduan, hemen ere, ez dugu larregi errespetatuko proportzioak, zeske ez dago modurik, bale? Nik grafikoan ez daukat orain marrasteko erabiltzen ari nazen rotulki hau edo makiltxo hau, ez da horren fina, bale? Orduan, gutxi gora bera kokatuko dut minimoa, bakarrik gutxi gora bera. Orduan, izango litzateke, hor kokatuko dut. Orduan, minimoa denez, egingo deutzat minimoaren kurba, bale? Eta minimoa denez ere, identifikatuta egon behar da grafikoan, identifikatuta utziko dut hemen goian. Minus 6,58, minus 1, minus 0, ia horren beste zenbaki, minus 0,052. Bueno, eta azkenik ja, funtzioa irudikatzeko momentua heldu da. Begira, hemen jarri dizuet urdinez, puntu garrantzitsuenak edo, aurreko pausuak betetzen joan gara esan inean, lortu ditugun irudiak edo irudien zatiak. Alde batetik dauzkagu adar asintotikoak, gero baditugu ere pare bat puntu singular, hemen minimo bat eta hemen maksimo bat, eta gero pare bat ebaketa puntu. Orduan nik informazio honekin ja nahikoa daukadala uste dut gutxi gora bera funtzioa irudikatzeko. Bakarrik falta zitzaidan agian igual parte honetan beste punturen bat, eta horregaitik kalkulatu dut, balio taula honetan ikusten duzuen bezala, x berdin 7 puntua, ematen dit 0,75, orduan, hau baldin bada 0,5 eta hau baldin bada bat, gutxi gora bera 0,75 egongo litzateke hor. Orduan, orain funtzioa irudikatzeko, egingo duguna izango da, joango gara eskerretik, eskumarantza, eta joango gara biltzen, aurkitzen ditugun irudi guztiak. Orduan, hasten gara hemendik, eta lehenengo eta behin, adar asintotiko hau lotuko dut minimo honekin. Orduan, gutxi gora bera, momentu bat, izango litzateke, hau minimo honekin, hemen minimoa egiten du, orduan, nabaritu behar da pizka bat hor kurba, minimoaren kurba, gero, ebaketa puntu hau daukagu, ebaketa puntu honetatik pasatzen gara beste ebaketa puntu honetara, eta ja gero, adar asintotiko erantzadoa.
Jarraitzen dugu eskumarantza eta aurkitzen dugu hemen behan honek biak lotu behar ditugula, honen ostean dator hemengo hau, horrela gutxi gora bera, eta ondoren honek biak lotzen ditugu puntu honetatik pasatuz, eta listo, horrela. Bueno, hemen sortu daitezken dudak, agian ez dakit, baina da zergaitik edo zelan pasatzen garen X ardatzaren gainetik hemen asintota horizontala baldin badago. Vale? Orduan, zergaitik gertatzen da hori, asintota horizontalak direlako infinitoan eta minus infinitoan ematen diren joerak. Da, asintota horizontal bat dagoenean gertatzen dena da funtzioa egonkortu egiten dela infinitoan eta minus infinitoan. Baina koordenatua ardatzen jatorritik hurbil edo zer gauza gerta daiteke. Hemendik funtzioa moztu dezake X ardatza nahi dituen aldi guztietan. Vale? Asintota horizontalak dira infinitoan eta minus infinitoan gertatzen direzen gauzak. Eta ez hemen, koordenatu jatorritik hurbil. Vale? Ez da gauza bera gertatzen asintota vertikalekin. Asintota vertikalak ezin dira inoiz ebaki. Vale? Berdin dio non kokatzen garen. Jatorritik hurbil edo urrun nahi dozuen lekuan. Asintota vertikalak ezin dira inoiz traspasatu. Baina asintota horizontalak bai, ze berez hemen ez dago asintota horizontalik. Vale? Ulertu behar dozu edala plus infinituan eta minus infinituan ematen diren joerak.